తకిట తక తిమి తక తకిట తకిట తక తిమి తక తాం. Egunon, orain txoria-txori Mikel Arnoan abesti polita haustuko dugu. Lepoak baki manizkio, neria izango zen, ez zuen adegingo. Lepoak baki manizkio, neria izango zen, ez zuen adegingo. Baina norrela, ezen gehiago txoria izango. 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 La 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 la
Pixka eskutu, eta huepo ganak goten behar dira. Zire pare... Doktore, hartatu edarra, Zena dena, klaru. Bueno, ez dakit, negar egin, barre egin, baina postu egiten seguru. Eta ez noan pentsatzen hainbesteko erantzun edarra izango zanik. Eta ez dakit, zezan ba, zatizu ba. Negar egin txiko gogu eta beste gauza asko, baina hainbeste jende ikusi hemen, eta danok ezagunak eta hainbeste urtetan bizitzen gehanok, olako gozek ez gendurik ez zemen eixuan, hau etzan, zera, asignaturi etzan hau. Eta asignatura berri bat, bizitzaren amaieran erantzun beharrekoa, baina, bueno, kontu, benetan, emozionatzeko moduko da, eta hainbeste ikusitzen, ezinek eta nahi, eskarrik moai baina, zentzut zeaten ikusten dut, danok esortzen zetxuet, danok eskarrik. Eta amaitxu, zerboia ez dela, lurtzen da, nahikoa. Bueno, bete-beten ja lan zue, baina bete-beten ja ez diruz, bete-beten ja emozioz. Hori eskartzekoa da.